Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorriak deneri beste behin ere Euskal City saio honetara. Gaurkoan gurekin bi gonbidatu izango ditugu, Mari Jose eta Josu. Biak ere irakasleak dira, baina herri eta auzo ezberdinetatik etorriak eta gainera generazio ezberdinetakoak. Ea elkarren artean konfiantza sortu eta talde polita osatzea lortzen duten gaurkoan. Ezagutu nahi dituzue? Goazen! Bani Mari Jose naiz, Mari Jose Zazpe Oiarzun. 59 urte ditut, maistra naiz, eta maistra bezala lan egin duten ere bizitza osoan. Klaseak ematen, bai. Eta Burlatan bizi naiz, baino, Burlatan eta Igoan ere bai. Josu Osta naiz, 75 urte ditut, Berrezarren bizi naiz, baina Tuteran jaio nintzen, eta orain bietan nago, ez dakizen badenbora, baina bietan nago, bai. Lanbidea irakaslea izan naiz, maizua. Kaixo, Mari Jose naiz, maistra naiz, eta zu nor zaitugu? Josu eta maizua ere, bai. Bizitza osoa izan naiz maizua eta oso gustora gainera. Orain jubilatu naiz, orain, duela 5 urte jubilatu nintzen ja eta bizitzaz disfrutatzen beste modu batez. Beti disfrutatu dut, Eskolan ere bai, pila bat disfrutatu dut, baina utzi ere oso gustora egin dut. Jubilatu ere bai, ez da? Bai. Nongoa zara, Josu? Tuteran jaio nintzen, baina etorren nintzen Iruñera ikastera, gero, soldaduzka eta bar, magisteritzan hasi nintzen ikasten, eta han eskaini ziguten euskeraz, bai, aritzan, garai horretan, ez? La Diputación de Navarra zen garai horretan, eskaini zigun aukera, eta baiet esan nuen, eta bai, hasi ginen, eta oso gustora, eta handik aurrera, bai, euskalduna, bihurtu nintzen. Euskalduna. Ni ere euskaldun berria naiz, baina hasi nintzen euskara ikasten 17 urtekin. Justo magisteritza ikasten hasi nintzenean, bai, 3 urte horietan batera, horko hemengo Iruñako gau eskola baten, eta gero benetan euskara ikasteko Basaburura joan behar izan du nintzen, eta Basaburuan Igoa herrian, hor erakutsi didate. Euskaldun berria naiz, eta euskaraz egiten dut nire senarrarekin, berez Igoakoa dena, eta gure semiak, bi semiak euskaldun zaharrak dielako, eta gero lantokian D ereduan egiten dudalako lana, eta lagun batzukin. Zuka egiten dut, ongi ulertzen dute, Igoan egiten didate eta koñatoen artean edo egiten didate, eta baina niri ez zait ateratzen. Ez dakit euskalki bezala baloratu daiteke, baina Igoako euskara bereziagoa da. Euskaldun berria, bai. Batez ere lan egiten nuenean, bai, erreza zen ikastetxean D ereduan aritu nintzen, eta orduan, bai, 24 ordu amets ere egiten nuen euskeraz, ez? Jubilatuz gero, gutxiago, baina aldudanean, bai, baldin badaki taberna batean edo denda batean euskaldun badagoela edo jatetxe bat, ara noala, bai. Nik benetan gero eta gehiago maite dut euskeraz aritzea edo norekin edo sartaz eta bai. Zuka egiten dut eta ez dut inoiz egin, lehen pesatzen dut, ikasi behar nuen, baina ez dut inoiz ikasi eta euskalkirik ez. Mari Jose Josu, ongi etorri gure gana. Zer modu zaudete? Ongi, zure bai. Ongi, oso ongi, bai, esker. Begira, esan duzu Tuteratik Igoatik, horren gurutik zatoztela, eta orain nik mahai gainean utziko dizkizu eta hainbat gai, zuen herri eta auzoen inguruan solastu dezazuen. Ordan altxatu eta elkarrekin hizketan hasteko? Hori da. Ea ba. Ia Josu, zu, zein? Herritarren arteko harremanak, giroa lagunak. Gure herrietan. Bai. Bai. Bueno, Igoan, herri txiki bat da.
eta igoan denok, noski denok elkar ezagutzen dugu, eta denok badugu harreman bat, denondako harremanak ja eginak daude, bale? Eta gaurdun gazteak elkartzen dira urte ezberdinetakoak, eta gu adinduen artean, ere bai. Herriak bat egiten du pestak ospatzeko, bat egiten dugu herriko baskari egiten baldin bada pestetan, eta gustora denok, apuntatzen gara gazteak, zein, helduak, zein, bai. Gero taberna irekita izan dugunean ere erabiltzen dugu, herria tabernazalea da, taberna da txoko bat horre elkartzeko, denak elkartzeko, eta orduan gu larun batetan afaltzea joteko. Adinduak, arenak eta hola, gaztetxoak ere bai, hiltzen dira, gazteak, gehiago gazteak. Bai, harremanak eginak daude eta ez dago tirabira haundirik. Agian hori bereiziak daude adinen arabera, bale? Baina adin hasiak, bai, oso herri txikia dalako, bale? Bai, eta hori da oraingo nire bizipenak zeren eta eramantazkigu 6 hilabete jarraian hor. Eta hortaz bai, oso herri txikia da, bai. Ni hemen Berriozaren bizi naiz, eta orduan, egia da, lehen bai, errezago zen elkar ezagutzea, gutxinez biztaz edo Bilabesan, eta orain zailagoa da, eta torri da jende asko, eta nik uste badagoela erronka batzuk, desberdina den personak integratzea, kanpotarrak adibidez, eta hori importantea da, ez, edo... Hemen izanen dira, ez, Berriozarren izanen dire, kanpotarra asko, betidanik, ez? Bai, eta kostatzen da integratzea, eta azkenean bai kultura ere badu eraginik, eta D eredura joaten direnak edo A eredura edo G eredura, bi mundu horiek, gero gaztetxoen artean elkartzen dira, baina importantea da mundu desberdinak integratzea. Eta horretarako, bai, zerbait berezia egin behar zela, egin zen duela urte batzuk, kultur desberdinetako, ez dakit, jardunaldiak eta harremanak eta bilerak eta hori, baina bukatu zen, Eta hori joan den urte batzuetatik onera, baina gu gure gazte garaian, zen eta ni Iruñan jaioan hasta Iruñerrian, gure gazte garaian, igual Berriozarren bat zegoen kanpoko jendea, baina Espainiarra. Baina azken 25 urte hauetan, kanpokoak ja, ezagutzen ditugunak, Ameriketako, Ego Ameriketakoak edo, bai ez. Agian ekialdekoak, Europa ekialdekoak ebai, torri ziren ebai asko. Hemen kultur ezberdinak. Eta zaila da gero, nik uste bakoitza bere txokoan dagoela, adibidez, niretzat zaila da, marroki batekin topatzea, nola ezagutu, auzokidea ez bada, nire inguruan ez daude, ez? Eta nik gogoratzen dut, hori parrokian eman nuen klase espainola ikasteko, eta orduan izan nuen aukerarik hori kanpotarrekin egoteko, Afrikakoak edo, batez ere Afrikakoak ziren, ekialdekoak ere bai. Eta denetan hori zen altxor bat, nik ematen nuen gaztelania, baina hortaz gain nik jasotzen nuen beste kultura, egu berrian egiten zen horrelako afaritxo bat, eta oso gauza polita zen, baina nik behar dut horrelako aukerak, elkar ezagutzeko, elkarrekin egoteko, ez? Hori importantea izango litzateke. Hombre, alde hortatik hemen bai, ez? Hemen alako gauzak. Eta nola probesten zenuten hori, Eliza aipatu duzu, Elizaren bidez elkartze ziren? Bai, Caritasek antolatzen zuen. Kultur ezberdinetakoak Caritasek. Berak, eskaini zuen aukera hori kanpotarrei gaztelania ikasteko, jende apuntatzen zen, ez zuen zer ikusirik erlijioarekin, ez? Antolatzen zuen Caritasek, besterik ez. Eta baina gauza polita zen eta niretzat oso aberatza izan zen, eta handik aurrera, batzuk oraindik agurtzen ditut, beste batzuk ez dut ikusten, eta ez dakit joan direna da ez, baina oraindik batzuk ikusten ditu kalean, eta hori importantea da. Aktibitate ezberdinak izango direla, joan den urtean ni etorri nintzen onera, jauzik ikastera. Udako ikastaro batean. Hemengo dantzari taldeak antolatzen zuena, eta elkartu ginen agian 20 lagunen bat, Eta denak ziren hemengoak, aizpa eta biok izan ezik. Eta, erritik jeitsi ginelako, ez da, enteratuta, hori da. Ongi, hori, harremanan aldetikan eta hola,
Noski, claro, ni mugatu egin naiz hori, igoako egoera zitzitea, baina igoa 100 lagun izatera ere ez gara iristen. Ja. Eta Basaburua bailara bezala, pues ez dakit 800 bat badiren, bagaren, 11 herrien artean edo, 11 herrien artean, zenbatu beharko nituzke, baina holako zerbait orduan oso egoera ezberdina da. Bai. Baina egoera hori ere Nafarroan daukagu. Hemendik angora, iparraldean gehiago, bueno, iparraldean esango nuke, ez dakit hegoaldekoa ere, ez dakit uste dut herriak handiagoak direla, principios eta hola. Baina hor, bai, eta populazioa ezberdina. Bueno, gutxienez, mira, igoan ez dugu alde bat edo beste. Ulertzen, ez dago zuk aipatu duzu hori elkar ezagutzeko edo olenago haitu izut elkar egiteko zubiak denon artean eta hombre hori beti beharrezkoak ez, nik ere ikuste ditut, jendearekin hola orokorrean. Baina, bueno, gutxienez hor egoan ez da gerian gelditzen ezin egona o ez. Denok harremanatzen gara denokin, denok saiatzen gara, bueno, ikusten herria dela, komunitate moduko, eta, bueno, denon beharren gaudela, ibilita buelta, ez? Bueno, neurri baten eo besten, orduan, bueno, zorionez, hor ez dago, orain, bakarrik gara gu, hemengoak. Etorri diren pertsona batzuk edo etorri diren igual pikoteren bateo beste familiak eta hola, baina dira Iruña herrikoak edo horra saldu direnak. Baina ja ez direz, Nafarrokoak ez Beiko aldekoak adibidez edo, Espainiarrak ere esan nahi zut, garai batean onera etorri zienak. Eta kanpotarrak ere ez. Berez Iruñekoa naz, naiz eta Burlatan bizi, hemen ez da posible. Bakarrik euskaraz bizi, bueno, nire inguruan ez, bederen. Iguan bai. Eta alaba adoptada nazenez, borregatik esaten dut ere etengabe hori ez. Iguan bai, baina beste gauza bata bizitzea, beti bizitzea. Bai, erderara jotzen dugu ere eskotan kanpoan, karriketan eta hola. Nahasten dira, bi hizkuntzak nahasten dira. Orain dela urte batzuk baino gehiago agian, bai. Hemen Berriozarren bai erreza, batez ere lan egiten nuenean bai, azkenean ordu asko dira eta inguruan eta ikasleekin, hori askotan gertatzen zaitez, ikasle, bai, hemengo irakasle izan naiz eta kalean eta hori errezago da euskaraz aritzea. Gero tuterara joaten naizenean, gero eta gehiago, han ezagutzen dut batzuk eta bai, aldudanean euskaraz jotake, bai. A ber, euskararen erabilera, herrian, auzoan, lagun artean. Bai, ni beti hori saiatzen naiz, saiatu, etxean ez dut asko saiatu behar, euskalduna garelako, eta gaina harro gaude. Orduan, euskara erabili behar da eta euskara gure hizkuntza da. Eta igoan bertan, bai, nik denok ez, baino gehienok badakigu euskaraz, ez? Denok ezen, eta, Iruña herritik etorritako baten bat badagoelako, ez dakiena dola, baina bestela bai, badakigu. Eta orduan, beti izaten da hori, ez dakien bat etortzen baldin bada, gero taldean baldin bagaude eta hola, horrek mugatu egiten du asko. Eta agian euskaraz hitz egiten hasten zara, ez, eta denak bezala eta hola. Baina halako baten, pertsona horrek, zeo zer aipatzen du, igual gaien sartu nahian eta taldean sartu nahian, ez dakiz zer, eta orduan, horrek gazteleraz egin, dena gazteleraz hasi, batean dena gazteleraz ari gara. Bai. Hori da gure realitatea, ez? Bai, eta, eta pertsona horiek dira, men ezagutzen ditudan beste asko bezala, euskal zaleak, euskararekiko igual, hizkuntza bezala, edo errekonozioen dutena beraiena bezala, o herri hontakoak bezala. Baina gero ez dute ikasi eta ez dire gai orain ikasteko. Eta beraien seme-alabak eredura bidaltzen dituzte, saiatzen dira euskalduntzen eta ez dakiz zer, baina gero giro orokorrean... Tarte hori importantea da euskal zalea eta euskalduna. Azkenean, importantea da euskalduna. Eta zalea izatea, ongi dago, baina... Baina euskara hizkuntzaz badakizu, gero hizkuntza, klaro, ez duzu praktikatzen eta ingurukoekin ere, mugatzen baldin baduzu holan, gero eta
gero eta murritzagoa. Eta hor ere bai, gero eta mugatuagoa igual erabilera, ez? Bai, eta hemen Berrezarren gertatzen dena da, hori Euskaldunen artean baldin bazaude, bai, baina gero hori, badaude inguruan, eta adibidez nik institutuan ikusten nuen, bi ereduak genituen, eta orduan nik ikaslei esaten nigo, beti euskeraz, baina batzutan esan duzu, zer da importanteago, komunikazioa, eta eredura joaten ziren batzuk, hurbiltzen ziren guregana, baina orduan hitz egin behar genuen erderaz, baina hurbiltzen zen gure mundura, ez? Bai, eta orduan batzutan galtzen duzu hizkuntza, baina irabazten duzu kultur mailan. Eta hori ere importante, eta harremanetan. Bai, harremanak eta dena, baina hizkuntza galtzen bada... Hombre, orduan zer egin behar genuen institutuan, Euskalduna bakarri Euskaldunen artean? Gainera harremanak liberak dira. Realitatea ez da holakoa, baina hizkuntzaren garapena hizkuntza erabili behar da. Gainakoan galdoitea. Orduan... Eta importante, eta hemen Berrezarren egin dira, orain WhatsApp batean gaude, ez dakizen bat 300 edo, elkartzen gara eta bakarrik euskeraz bidaltzen dugu informazioa, ekintzak ere egiten dira. Lehen urte asko izan dugu euskeraz egiteko ekintzak mugitzen zituen talde bat, baina desagertu zen, betikoa ginenan, eta desagertu da. Beste garai batzutan gaude. Bai. Hombre, orain, kanpaina honekin euskararen aldekoak, bai, lagungarri izan da, jende gaztea sartzeko eta bultzatzeko, ez? Baina argi dagoena da, beti gainean egon behar garela, aurrekin, batez ere, eta denon artean euskaraz aritzeko. Ari naiz, buelta ematen besteari, bai, bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzuen herrian ala auzoan. Bakoitzaren zaletasuna, barkatu. Batzutan niretzat motza gelditzen da Berrezar, eta orduan Iruñera jo behar dut, hori bai. Iruña asko zabalago, eta bai. Nik ekintza batzuk, ez? Ekintza batzuk kultura ekintzak edo ateratzea eta jendearekin egotea beste... Gaur eguneko munduan eta... udan, esate baterako hor bakarrik programatu dira bi ekintza kulturala, hori, azti bat egon du da, aste honetan eta jaitsi nintzen, aztia ikustea. Zoragarria, aztia, zoragarria. Eta orain dela hilabete bat eta antzerki bat hori zirko mundukoa eta hola, nola zuen izena, orain ez dut goratzen, Polikiroldegian ikusi genuen, Kimera izenekoa, oso ona, Nikolakoak ez dut galtzen. Baina horretaz gain, gero mugitzen naiz, ni mugitzen naiz. Eta gelditzen naiz, hemengo beste lagun batzukin, edo bai antzerkira joteko, zinemara joteko... Aurrekoan egon naiz, zineman, La boda de Rosa ikusten. Begira, hori ekintza bat bezala, bai, Iziar Bollainena. Nik Iziar Bollain miresten dut, zinema zuzendari bezala, Te doy mis ojos filma egin zuenetik, maite mindua gelditu nintzen emakume horrekin. Filma hori izan zen, terrible gogorra. Oraingo hau da komedia modukoan eta hola, baina, badu bere gaia ere, bere gai gizarte mailan eta hola lantzen den gaia, komedia moduan eta hola ongi. Nik atera behar izaten dut. Edo liburuak erostera, ez dut anago, eta orduan ez dut nahikorik liburutegira joatearekin. Burlatan nagoenean liburutegira joaten naz, eta baina baldin manago jisten ez liburutegi batera. Xabier Euskitze bere hitzeiteko era oso garbia dalako eta hola, mendia. Ondartza joan naiteke, gustora eta hola, baina mendia, nahiago dut mendia bai. Ez dut instrumentori jotzen, musika entzuten dudana, denetarik gehien bat Euskadi irratia, Euskal Herri irratia eramaten dut beti autoan, edo etxean nagoela zerbait egiten hola jartzen dut, eta orduan, Euskal taldeetan eta hola, gatibu maite dut, bai. Batez ere kantu bat hori aske maite, aske bizi, izugarri. Orain ja modan dagoena igual horrekin batera Izaro, ezagutu nuela Izaro eta azken diska hori egin duna orain Parisen, badago kantu bat Parisen esaten duen, bai, oso bolita, bai. Eta gero, ez dakit, zemen bidez Entol Sarmiento ezagutu izan dut, ja gure garaikoak, betikoak, ez, rockero gisa, eta
pues ez dakit aber Fito Fitipaldi, bueno, olakoak. Nahiago irakurtzea. Kirola egiten dut, baino igual gutxi, egiten dut aktivitateren bat aerobiken zalea naiz, aerobik egiten dut urteetatik, eta oraindik egiten dut, eta ibiltzera joan, o paseora orain mendian egon garela, baina bueno, paseoak, eguneko paseoak, Zubizarreta da, edo idazle hori. Hori, miresten du betidanik, institutuan ekarri genuen behin, eta ez daki zer, gero liburu batzuk irakurri dizkiot, eta ez? Baina, bueno, horiek. Batez ere mendia, Hondartza ere orain eman dut 15 egun eta oso gustora, baina ni hauntza naiz eta beti mendira. Hemen Ezkaban edo nora ez du behar, lehen egiten genuen Pirineoan eta zakizet, baina baina ibiltzea eta hori da egiten dudan kirol lika importanteena. Instrumentorik ez du jotzen eta musika denetarik, baina gutxi entzuten dut, Normalean, kotxean nagoenean, eta Euskal Herria Irratia beti dut, sartuta, eta hemendik kanpora nagoenean, Radio 3. Radio 3 ere, han duten musika asko gustatzen zait, Irakurtzea gustatzen zait pila, eta lehen lan egiten duenean, novela, zerbait arina irakurtzeko, eta orain denetarik irakurtzen dut, edo ekonomiari buruz ere gustatzen zait irakurtzea, eta kirola ibiltzea, hori Ederki. Bueno, orduan euskaraz baina ez, batzutan, herri bakoitzean, esan duzue. Eta, bueno, egoera ezberdinak dira. Eta gainera aldatzen ari direla, esan duzuzukera, Mari Jose. Bai. Begira, orain proposatuko dizuet, COVID-aren inguruan solasteko beste aldaketa potolo bat izan delako guretzako aurtengo hau, ezta? Orduan, horren inguruan zuen sentsazioak, zuen iritzia, zuen etorkizunarekin duzuen, ikuspegia edo pixka bat honekin lotuta eskatuko dizuet gurekin partekatzen. Ederki. Begira, ni eziko naiz Josu, ni irakaslea naiz eta oraindik lanean nago, oso gustora, azken urteotan eta oso gustora. Lehenagotik igual ere baina garai ezberdinak pasa ditut nik. Dena hau ikasketa bat da, orokorrean bizitzan, eta hori, baina orain oso gustora. Eta orain berehala 60 urte egingo ditut, eta zu bakizu, hala egin duzulakoz, jubilazioa, eta jubilatzeko aukera ematen digute badugu. Eta, ez nuen asmorik. Ez nintzen gaizki sentitzen, eta esaten nuen, jarraituko dut. Eta orain, COVID-19 etorri da, eta COVID-19aren beste ondorio bat izango da nire jubilazioa. Honek gainetik eraman nau. Lan egiteko nik ez dut ulertzen, ulertu nuen neurria. Denok etxera joan behar genuen, Baina gero, online lan egitearena nik hezkuntza ez dut ulertzen online. Hezkuntza ulertzen dut zuzenean. Hezkuntza ulertzen dut nire ikasleekin eta harreman zuzenean. Eta ez bakarrik gauzak erakusteko, saiatzen erakusten eta hola, ikasgai bat, tokatzen zaidana, egitea edo hola ez, baino ez zitzaile moduan. Eta nik magisteritza ikasi nuen, eta ez zitzaile sentitu dut nire bizitza beti, lehendik hori. Eta gero ja, matematika ematen dut, gustoko dudana asko, ikasgaia, izugarria eta oso erosoa da niretzat eta oso ongi. Baina nala ere nik beti, lehenagotik hori jendearekin, harremanetan, hezkuntza, izki larriekin. Orduan nik hezkuntza ezagutzen dudana eta ulertzen dudana da hori zuenean. Orduan COVID-19arekin ikusten dudana da, nire azkeneko ikasturteak lanean 1, 2, 3 direla eta 65 urte arte ez neukan pentsatua lanean jarraitzerik. Banekien lehenagotik egin dezakela, eta lehenagotik egiteko asmoa nun, baino hain zuzen orain, Baina ez orain egin behar dut, eta beldur diot COVID-19 bitxoni, zeren eta pensatzen dut, azkenek urtetan, urte bat, 2 urte hola, sufritzen egon behar dut. Sufritzen ez, kutsatzeagatik edo ez kutsatzeagatik, bale? Nik errekonotzen dut, gaixotasun hor dago, baina
Egia esan behar dizut ere, ez diot beldurrik, nik zaintzen ditute saiatzen naiz, aipaturiko gauzak eta zaintzen baino beldurra, ez? Baina bai lanean aritzeko. Kontatu izut hau zen, eta hau da, niretzat, momentu honetan, gero kutsatuko banintz eta desde luego zerbait gaizki, edo nik kutsatuka gure ama kutsatuko balitz, o senarro familian norbait eta beste disgustoren bat, hombre, ja orduan izango zen beste gauza bat, bai? Osasuna denan aurrean daolako, ni horrekin badakit eta horrekin bat, ez? Baina niretzat, ondoriorik zuzenena da, jubilatzera noala. Badu bera diona. Jubilazioa eskatu dudala, ez? Ez diat erantzun eta oaindik, baino ja, jubilatzera noa. Aldatu da nire bizitza. Berri ona. Denon bizitza aldatu da, baino ez hori, bai, onerako izan dadila, bai. Nik COVID hasi zenetik, joan nintzen, martxoaren 15-an, kotxe hartu eta tuterara joan nintzen, ama dut, eta, bere ondoan egoteko eta errezago, eta gero anai arrebekin, ilobekin, genukan aukerarik, eta, desberdin izan da. Eta zuen ama bakarrik bizi da. Bai, bakarrik bizi da, naiz eta anaia bazkaltzera joan, baina bai, bakarrik bizi da. Kristoren laguntza beraretzat oso importantea, egunera ateratzen nintzen, erosketak egitera, bera ez zen ateratzen, egunkariak eta bar, eta gero baratza bat ere badugu eta posibla zenean joan ginen, landatu eta bai. Ongi eraman dut ez. Eta baina argi neukana zen, zaindu behar genuela, edo nuela, ez dakit, psikologia aldetik ez, edo nire burua ez, eta ardibez, egunero egiten nuen meditazio, bazegoen talde bat, 500, 600 edo gehiago lagun, eta denok batera bidaltzen ziguten meditazio mota bat, eta egunero desberdina... 600 lagun online. Online, bai, bera bedatzen zigun... Meditazioa ere online. Ez, online, bai. Online asko egin du, gauza asko, alde batetik hori egunero. Eta nik ere berbidaltzen nuen hori beste lagun batzuetara, eta elkarrekin, importantea zen niretzat, esate, zer egiten dugu? Energia gutxinez nire inguruan berriak eta onak sortzen. Eta ikusten duzu badagoela sare bat, ez? Sare bat, ez dakit, gaitzaren kontra borrokatzen duena. Ez fiziko, ez medikoek egiten zuten moduan, beste modu batez, ez? Eta hori importantea da. Eta gero bai erabili, eta ikastaro batzuk egin ditut online, eta gauza batzuk, eta elkarrizketak, eta inguru oso gauza politak egin ziren batez ere hasieran agian gehiegi, Agian, gero lasaitu zen dena. Nik horrekin esan behar dizut ere, noski, orain igoan bizi gara beti egon gara, ez? Burlatan eta igoan, senarra igoakoa dudalako, eta asko jotzen du, bere herrira eta hola etxea bat dugu, eta orduan, Nafarroko jende asko bezala, hemen bizi eta gero herrikotxea, ez? Hola. Baina orain, COVID honekin eta ja bihurtu da, gure lehenengo bizitza. Horrera mugitu ginen, berehala, eta gure lehenengo bizitza. Orduan, errekonozitu behar dut, herri txiki horietan eta ezberdin bizitu dugu hori. Kanpora ateratzen zara, etxeko atarira, ateratzen zara, eta ogi saltzaile atortzen denean eta hurbiltzen zara, hitz egiten duzu ondokoarekin, saiatzen zara, distantziak mantentzen, baina, egoten zarela, batzuekin, kanpoan, eta hola, orduan da, pixkoat, herri txiki horietan, herri txiki horietan ez dakit. Igoan bederen, izan da, pixkoat hori, galoen aldea bezalakoa. Zera, antzekoa, ez? Hor zaintzen, gauza batzuk zaintzen, eta ez da kasurik izan, ez da inongo kasurik, ez lanera atera direnak eta etorri direnak eta ez dut ekarri. Ez dugu izan. Baina, ezberdina dela. Gero ni hori onera etortzea tokatu zaidanean gure amarengana, gure amarekin egotera, eta ez zer ikusten duzu, ezberdina da. Pisuetan, hemen txe sartua egotea, bai.
Eta hoi zuen amarekin egin duzuna, primeran, ez? Bai, oso gustora bera eta biok, eta bai. Nire amaren ondoan, badago jatetxe bat, taberna eta jatetxea, eta oso ospetsu izan zen eskontza bat. Bai? 10 metrotara edo zegoen. Justo ireki zigutenean eta ospakizunak egiteko eta hola eta eskontza bat uteran hor. Argazkia ikusi nuenez, ondokoa. Bai, eta, baina, ez da. Gertatu zen, nola, bai. Bai, eta orain gubesarena, eta egia da, tuteran, baina leku guztietan, ez? Leku guztietan bezala, bai. Azkenean neurriak hartu behar dituzu, baina ez beldurtu. Hori da, beldurtu gabe, baina neurriak hartu eta kaso egin. Bai. Eta, bitxoak baino aldatu du, bizitza. Denona aldatu du, denetarako. Harremanak, bai, batez ere ikusten du kalean, ez? Berdin zain non, iaia bestea etzai bihurtzen da, edo atzoko nintzen mendian, ez? Bertizen eta, zen mendian ere musukoarekin joan behar dugu, eta ez gehiegi da, ez? Jerseia horrela jarri estali pizka bat, ondoan pasatzerakoan, baina batzuk ez dut, zu jarri behar duzu edo eraman behar duzu, zentsurunak izan behar gara, ez? Aurrera jarraitu behar dugu. Bitxoarekin aurrera. Bai. Asko gustatzen zait, baina azken urteotan murriztu egin da, bidaiarena. Bai, azken urteotan gelditu gara gehiago eman, Espainia mailan, Europan bai, baina nik oso ongi gogoratzen dut, eskondu nintzen urtekoa Ertamerikera egin genuena, oso gustora. Gustatzen zait, baina nik uste dut gehiegi baloratuta dagoela, eta ezakin nora joan behar dugu oso urrun dagoen toki batera. Adibidez, nik gustatzen zait, eta azken urte hauetan gehiago ezagutu dut Errioxa edo Soria, edo Nafarroko toki batzuk, eta baina zen gauza polita ditugun oso hurbil dagoena, ez? Eta orduan ez du behar horrelako zerbait. Egia da, beste kultur batera joaten bazara, eta adibidez egon nintzen Bolivian, 6 hilabete, eta bai, horrek markatzen zaitu gehiago, ez? Baina ez du behar berezirik. COVID-aren inguruan esan duzu energia positiboak saiatzen ari zaretela bideratzen edo. Hurrengo atalera egingo dugu salto, eta hemen utziko dizkizu eta hainbat gai, bat hauta dezazuen eta batekin hasi zaitezten. Eta hola, pixka bat solasean aritzeko. Hau, gustatzen zaizu, amatasuna, aitatasuna, familia eredua. Bai? Bai. Bueno. Gai berria da, eta modan dagoena, eta bai, argi dagoena da, denan kasgora jarri dela, importantea da, eta, nik institutuan ikusi dut denetarik. Nik ere gogoratzen dut azken urtean, zegoela bikote bat bereiztuta, bakoitza zetorren bere bikote berriarekin, eta aur bat ere, eta ez ginen sartzen gelan, hainbeste, baina zain jarrera politak ikusi nuen, ez bakarrik gaita eta amaren aldetik, baizik eta bikotearen aldetik ere bai, nola laguntzi zioten elkarri, esperientzia txarrak ere izango dira, seguro, badakit, baina onak ere eta oso gauza politak eta... Denetarik ikusten da, alakoatan, baina bai, gauzak asko aldatu dira, ez da? Bai. Amatasuna, bai, baina aitak gero eta papera handiagoa hartu du, hartu beharra. Bai. Hartu beharra. Zaintzetan hartu beharra. Eta zaintza lanak klaro, emakumearenak bakarrik ez dira. Eta garai baten emakumearenak ia bakarrik. Soilik emakumearenak ziren. Ni jaiota nire gazte garai arte eta hola ez. Mira, nik gogoratzen dut ikasketak egin dituela, gure etxean ez diuten esan, aita langile bat zen, langile soila eta bere soldatarekin bizi ginen, ez? Baina, argi eta garbi, zuek ikasi alduzuen guztia. Baina dena den, 3 alaben aita, 3 alabak eta anaia, seme bat. Eta ala ere, bukatu, gure ikasketa bukatu, ni lanean hasi nintzen berehala, zorionez, Euskararen gatik eta nekien gutxirekin eta administrazioan hori egon nintzen zerrendetan apuntatzen eta Euskaraz banekin eta ni oso ausarta o ignorantea ez dakitze esan, baina garai hortan apuntatu eta holaxe hasi nintzen Euskarazko klasetan edo, nire hasierak hor. Eta, baina lanean hasi
Eta goratzen dut oainikan gure aitak nola behin esan zian, bueno, eta senargaia, senargaia eta ez, eta esan zian, bueno, ibilita bueltazuk egin behuzuna da, ezkondu, eta etxean gelditu. Eta esan nion, bueno, zazula, osea, serioan ez duzolakorik esanen ez, eske gaina aipatu nion, nik ez dut ikasi, gero ere ezkontzeko, noizbait, umeak egiteko eta etxean gelditzeko ez, nik independiente izan nahi dut. Baina gure garaian, aitak esun gehiagorik esan, egia esan da onartzen zituen, olako gauzak, bueno, bale, hola, iritsi dire momentuak, ez? Zaiatu behar zen hori lortzen, ez? Ikusi zuen ez zela posible, bale. Lehenengo gauza, ez da, hau egin behar duzu, ez? Bueno, bale, ez? Bai, hori ere ongerago, ez? Hori ongerago ere, buruko... Baina osan nahi zut hori, eta orain gauden garaian, ikusi da. Zaintza lanak, denonak izan behar dire. Eta zaintza lanak gainera oinarria dira. Gizarte nire ustez oinarria dira. Batez ere zaharrarena. Aurrek, guraso asko gazteek hartzen dute aurra eta ez dakize. Baina zaharrekin oraindik handago zerbait egin behar dena. Igual badugu, igual errazago, usten dugula, igual beste norbait kontratatuta. Baina nik uste hemen oraindikan familia gehienetan edo igual kontratatu egiten duzu norbaitek kasu iteko amari, kasu iteko aitario, baina joaten da jendea. Kontratatu emakume bat, kontratatzen dugu. Baitare. Gehienetan ikusten die, gizonezko batzuk, kanpotarrak, hori ere kanpotarrak. Aulkia kanpora ateratzeko eta hori horretarako bai. Agian lan batzuk egiteko, igual igual komentatzen zuen ere baina ja etxeetan, umeekin gaudenean eta hola, lanak eta nola partitu edo nola konpartitu, nik uste gero eta argiago dagoela. Falta dela ere pensatzen dute, asko falta dela, zeren eta gizonezko egin, gizonezko askok, oso eroso daukate, beraien papera ez, egiten badidate, edo hau suposatzen dut, eta gero emakumeok ere hartzen dugu paper hori askotan, honek ez du egiten nik inen dut. Erraxago hartzen dugu hori, nik uste hori sartu zigutela bere garaian ez da ginola, eta baina bai aldatzen nahi dela. Eta gero familia kontuak, igual zuk aipatu dituzunak hasierakoak eta ez, bere iziak daudenean aita eta ama, eta beste familia bat sortu dutenin, nola egiten duten ala ere harremanak eta nola eskertzen den harreman onak, osasuntxoak lortzen dituztenien. Eta gau, badire beste batzuk. En fin, ez dakit oso ongi, igual ez dakitela beraiek zer nahi duten eta ez dute onartzen ere bere pikotea oia, bere familia egitea eta baino aldatu, edo sexu bereko familiak ez? Sexu berekoak eta igual seme alabak dituztenak horiek ere ikusitugu. Biaita, biama, batzutan. Kostatzen zegu, badakigu egiten dela eta... Baina gero eta normaltasun gehiagorekin ikuste, Josu? Nik uste hori ja... Eta horrek errazago ulertzen dute, eta problemari gabe, guk ematen dugu importantziarik eta haiek ez diote ematen ez. Baina horretarako importantea da gizonezkoen gang, ez? Formakuntza ez, hausnarketa egin behar dugu, ez? Gaur jaso dut hori... Desestrukturatu lehenagotik... Eta maskulinitate berriak ezagutzea eta kritikatzea eta gaur Lizarrako hango emakumeen taldeak sortu duela eta ikusi dut tipo bat posible dela ikastaro bat egitea eta apuntatuko naiz. Barkatu Lizarrako emakumeen taldeak zer egin du? Ikastaro bat antolatu baina online. Eta Andaluziako tipo batek emango duela bi egun eta esan apuntatu behar naiz. Bizkata hausnarketa egiteko, batzutan argi duzu baina oso txertatua ditugu gizonezkoen papera rola zen den, eta orduan peskatoria apurtzeko eta berriro sortzeko beste gauza bat. Irakasle bezala eta hola, ni egon naiz orain eskolaeko programa barruko hortan eta institutuan landu dugu. Ni eskolaeko defendatzaile sutsua naiz, iruditzen zait izugarrizko programa ona. Tipo honek parte hartu du programa horretan. Ez du goratzen izena, baina... Arkona da, jauna. Izan liteke. Gizonezkoa? Bai, gizonezkoa. Ikusiko duzu, merezi du ezagutzeak, merezi du. Bai, ikusiko duzu. Oso jende, profesionalak bezala,
oso onak, eta montatu duten programa oso ona, lau ardatzak, montatu dituzten lau ardatzak dire oso arruntak, osea bizitzan aurkezten dituzunak, eta lau ardatz horietan txertatu dituzte, hainbat aktibitate, 3 urtetik hasita batxiler arte. Kristoren lan egina dago. Kristoren ariketak o ekintzak o, bueno, ez dakit, proposamenak, onak, oso onak. Baina, bueno, badago gizarte honetan, Nafarroan bizi garen honetan, eta alderdi batek hori, nik uste ezagutu gabe, nik uste gauzak bere kontestotik aterata, jozutena, eta hola, baina, guau. Beldur diote honi, bai. Hau da iraultza bat, baina iraultza egin behar da, nahi eta nahi ez, gizarteak alaxea gintzen duelako eta alaxea joaten delako, aldaketak badaude gizarten, eta gero gertatzen dena da, politikoak zer esanik ez, baina bestein bat erakundeak eta bestein bat profesionalak eta atzetikoa zela, igual. Baina, bueno, hau ere tratatzen zen eskolaeko zera barruan eta orain baldin baduzu aukera, bestakit gizon hori izango denez, aipatu zut abizena, hori dela, ikusiko duzu nola disfrutatuko duzu. Iraian 3 eta 10 edo, bai. Disfrutatuko duzu, ikusiko duzu, bai. Bai, beti gustoko izan dut horrelako gaiak, eta bai, alde batik bai, ustut argi dituela gauza, baina gero batzutan, edo ez dakit hitz hori mikromachismoa bidetzen dena, nik ere seguro izango ditu dela, baina ez naiz konturatzen. Beste norbaitek esan arte... Zuk eta nik, denok bai, osea, hau ez doa gizonak eta emakumeak. Bai. Ez, bada, pertsonak bezala nola formatu eta desestrukturatu egiten duzu lehenagoko formakuntza. Bueno, nire ustez. Bai, hori da, bai. Ordu mikromachismo horiek ere, badaude, zoritxarrez ere badaude, bai. Eta hortan ze izango duke, burlatan esate baterako, falta die, ez dakit, komunikazio aldera eta hola euskaraz aritzeko uneak, badira, baino ala ere, oza, badugu zailkapen bat hori dendak, komertzioak diren euskaraz egiteko tabernak, o jendearekin edo hola, baino bai. Eta igoan berriz eta hola, hor mendia eta askatasuna eta zenolako beste modu batera, baina hor berriz kultur ekintzak edo zerbait ez, hola jendearekin egoteko alderantziz horre igual, bai, gehiago bai. Nik ez dakit, agian nostalgia zer antzungo dut gai honekin ez, baina Berriazarren ikuste dut importante izan dela beti talde dinamika eta gauza antolatzen zela, personak antolatzen ginelan gauzak egiteko eta aurre egiteko eta erantzuteko, ez, hemengo bete beharrei. Agian falta zaiona da elkar errespetu gehiago edo nahiz eta persona politikoki desberdina izango onartu eta, bueno, bai, nik uste dut zubi gehiago sortu behar genituela. Bueno, gai bakarra hautatu duzu, baina hainbat gai ere ukitu dituzu, ezta? Eskola eta aipatu dituzu, eta oso interesgarria. Txona uniretzako. Begira, azkeneko atalera heldu gara, lehenengo hitza hause duzue, koxeta. Bai? Koxeta hitza leitzaldean erabiltzen da. Eta zer ote dugu koxeta, zuen ustez? Koxeta? Koxeta, bai. Bai, diarik ez? Laguntzaren bat emanen dizuen dik, ezta? Hiru aukera utziko dizkizuet, eta zuek adostu beharko duzue bat. Adostu behar dugu bien tartian? Bai, bale, osea, ez dugu egingo bat nik beste batzuk, eta bezak irabazten duen. Hori ezkin da, taldea osatu behar duzu eta... Ederki. Lehen aukera dugu belarmeta, bigarrena alua, eta hirugarrena goiara. Ze izanen da leitzan koxeta zuen ustez? Zagitakien alua edo goiara? Belarmeta, alua edo goiara. Zaki zer batik, Koxeta. Koxeta. Alua? Venga. Alua ez, uste duzu edera. Bueno, baina zerbait aipatzeagatik, bai, ez dut iaik ere. Zer da koxeta? Zer da koxeta? Goilara dugu koxeta. Goiara! Bale. Ez, baina ongi dago, jakitea, koxeta. Jago horatzen dugun, koxeta, leitzaldean goiara. Hori da. Bale. Bueno, gutxien ez dute zadeko txarier, bizkaia bezala. Bai, egia da, ez? Antzekoa ez goilara, koxeta goilara ezakit. Urrengo hitza dugu zilkoa.
Zilkoa. Hau ere baztanen ere ez barkatu, hau baztanen erabiltzen dute. Zilkoa. Zilkoa. Bai, diarik ez. 3 aukerak emanen dizkizuet berriz ere. Venga. Lehenengoa dugu zimikoa, edo atximurka, edo pellizko delakoa. Bai. Bigarrena zilborra. Azpintze. Iguan, zimilkoa, azpintze. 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 Hala? Egira, zimikoa izan daiteke orduan, zilborra bestetik, eta sekretua. Zimikoa, zilborra, sekretua. Zilkoa. Idearik ez. Idearik ez, Mari Jose. Azpintze igual. Zea. Bai, zerbait esan Ziko, behar. ze gustatzen zaizu gehiago. Ez dut ideike. Zimikoa, Da, asmatzia. Bai, lotuta dago. Vale. Maten du laburpen badela edo. Bai. Zimilkoa. Esan duzun horrekin, ez? Zimilkoakin, venga. Bai? Uste duzu zimikoa dela? Bai. Ba, ez da zimikoa. Ez da ere. Ia, ez da zimikoa, baina, bueno, haizue. Suspensa jasen dut. Zilborra da, zilborra. Zilborrari erraiten Bai, zaio zilkoa. zilborra, bai. Hori da. Bai. Baina haizue, Mari Jose, Josu. Gehiago, ez da duzu gehiagorik. zuen Bi hitzekin bakarrik, eta ez du Zuen bat dago ez. bakarrik asmatu. Baina begira berdin dio zer. Zilko eta koxeta, baina ikasi ditugu. Ikasi da, geratuko Bai, zaizue, koxeta, bai. Ba, Goiararekin benetan, eta plazer zilkoa. bat izan da, nahiz eta bitzak ez asmatu hori da Niretzat ere. gutxienekoa, ederki pasatu dugu, zuek entzuten, gauza asko ikasi ere, egin ditugu. Bueno, Eta gu ere gozatu ongi egon dugu. gara, ez da? Ba, zuek ere ez, Bai, gustara bai. Gustara, Bai. Eta ibilita bulta motza egin da, eh? Bai. Ba, guri esaten digute itzegin. Bai. Ez duzu problemarik. Inolako arazorik gabe. Bai. Ba, plazer bat eta hurrengo baterako, badakizuen nun gauden, eta Vale. Vale, plazer bat. eskerrik asko. nahi duzuen arte, mila esker. Bueno, bikote, eskerrik asko. Bai, Ongi izan. zuri. bai. Bizitza toki bitxia da eta ederra. Hala dio Txuma Murugarren kantautoreak. Eta gure platoa ez izanagatik ere bereziki bitxia edo ederra. Gure gaurko gonbidatuen solasaldia bai halakoa izan dela. Eta haiei eskerrak eman nahi dizkiegu beste behin ere etorri izanagatik eta usartzeagatik. Eta zuei ere horretxetik ikusten egoteagatik. Hurrengo saiora arte eta ongi izan.